burujabetza eta herri boterearen aldeko topaketak. Lehen aldiz ospatzen ditugune topaketa dira, baina ez gara hutsetik hasten. Azken finean, herri mugimendua Euskal Herrian burujabetza eta herri boterearen alde urte asko eta asko darama lanean eta borrokan. Eta aurten estreinako egiten duguna da, horrelako gure arteko saretze bat tresnak jartzeko lehenengo topaketa hauek edo antolatzea. Saretze hori praktikan jartzeko proposatu dugu lehenengo topaketa hauek, eta horre goizean egin ditugu arloz arloko bilkurak, eta mahai bakoitzean egon gara hitz egiten feminismoaren arloan adibidez, nola gaude gure eragilean, nola gaude gure arloan, zelan lagundu diezaiekugu elkarri, eta zer egin dezakegu elkarrekin burujabetzari eta herri botereari feminismotik laguntzeko. Eta horrela arloz arlo, etxebizitza, osasuna, euskara, eta bar, 15 mahai egon dira. Eta orain ospatzeko baskari baten inguruan batzen gara, eta arratsaldean izango ditugu nazioarteko hitzaldiak, demokrazia komunala eta herri boteraren inguruan bat, eta bestea desobedientzia eta ekintza zuzenaren eraginkortasunaren inguruan, eta gero parrandatxo bat, akaso botako dugu hemetik, ziurrenik.